Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Bai, hoi ba. Lagozti no, jongo, egin lasei. Aldiko bat. Opa, Jositxo. Trae. Jositxo, la faltas, Eba. Venga, trae. Está la gente hambrienta. Oye, no. Trudia, gutxindera, egara zegota.